Hitz baten jaiotza. Erdiminetan antxika, hitzak nakar, hitzak narama, hitzak nakar eskutik, hankatik, hitzak narama eskutik, hankatik. Hitzak ditut behor eta mando, hitzak bide erakusle, hitzak ohore, hitzak laido, hitzak jakintza, hitzek egiten naute ez jakin. Hitzak gurdi beren kirrinka gozoan, hitzak kantu, hitzak orru, hitzak isilpeko espetxe, hitzak giltza, hitzak giltzarrapo, hitzak galdera, hitzak erantzun. Hitzen arteko isilak gorpuzten du ezereza, hitzak lurrean errotzen dira, hitzak haizeak eramaten ditu orbela bezala, baina berriro lurreratzeko. Parmenidesekin batera kantatzen dute gure sorginek, izen, izan, izan, izen, hitz, hitz, hitz. Hitz orok du infrentzuan isiltasuna, heriotzaren utsunea, hitzez hitz betea, hitzez hitz ustua, hauts, lur, izarren hauts. Iturri zaharretik edaten dugu, ur berri edaten, hitz bizia abitzen, beti berri denitza, betiko hizkuntza zaharretik. Erdiminetan airea, antxika. Izan ere batzuetan hitz baten jaiotzak luze jotzen du. Airea ernari geratzea ez baita bat ere xamurra. Behin eta berriz saiatuta ere huts eta huts eta huts. Horregatik, gero eta gehiagotan jotzen dugu in vitro ernalkuntzaren teknikara. In vitro ernalkuntzak bere alde du aukeran hitzaren tamaina, egokiera eta zehaztasuna. Gaurko mundu berriak aukera hori eskatzen du. Hitzak in vitro sortzeko aukera eta beharra. Ez da txukuna noski, bakoitza bere etxean halako lanetan jardutea. Ez du tresna egokirik, ez du asepsia nahikorik, ez du laguntzaile bat teknikan aditua. Hala, hitz gaxoberak eta mengelak irteten dira etengabe. Horretarako osasun etxe bat ezinbestekoa da. Hitz berriak osasuntsu jaio daitezen. Ezinbestekoa da osasun etxe bat hitz zaharrak ondo zaindurik egon daitezen, ondo elikaturik hitz berriei beren esperientzia erakusteko. Arratsaldeon jaun Andreok. Bora izena dut eta Dublinen jaioa naiz. Nire ama albaniarra da eta nire aita donostiarra. Nire aitak kafen egiten du lan eta horregatik nire 3 lehenengo urteak Irlandan bizi nituen eta ondorengo 4 urteak Turkian, nire aitaren lanarengatik. Leku haietan ingelesez hitz egiten nuen eskola eta familiarekin. Naiz eta nire amak niri albanesez hitz egiten ninduen, eta nire aitak euskeraz, hiruan artean elkar ingelesez komunikatzen ginen.
Donostira, orain dela 5 urte etorri nintzen, eta beste hezkuntza sistema berri batean edatu behar nintzen. Hasieran, dena oso arraroa eta zaila zen. Nire aitak modu batera hitz egiten zielako, eta nire amonak beste modu batera, nahiz eta biak euskeraz. Ikastolan, belur asko nuen, nire euskera oso oinarrizkoa zelako. Kaixo, zer moduz, eta bar. Ezer gutxiago nekien. Eta oso zaila zen iritzat hitzitea. Honela, Donostin ikastolan lehenengo urtea pasa nuen. Irakasle eta lagun askok hitz egiten lagundu egiten ziaten, nahiz eta nik askotan hanka sartu. Beti eskertuko diet beraien pazientzia eta laguntza. Eta orain, sari honekin, pertsona horien matzetik beste pertson batzuk daudela ohartu naiz. Euskera transmititzen, hitz egiten eta zabaltzen laguntzen duten pertsona dira. Eskerrik asko Euskaltzaindia, zaila ematen duena errezagiteagatik. Behin sorturik, laino guztien azpitik eta sasi guztien gainetik egan egiten du hitzak. Mariorratz edo mariburduntzi batek bezala. Ara eta ona, begietan munduko irudiak itxatxiz, gordez, adieraziz. Biltzen ditu lainoen irudi ieskorrak, behin jaio eta berehala hiltzen direnak. Biltzen ditu harrian fosilizatzen diren irudiak, biltzen ditu koloreak, marrak, eta irudi ororen atzean taupaka dagoen bihotza. Ondare saria dela eta Euskaltzaindiak Euskal sorkuntzarekin duen loturari buruz hitz egiteko eskatu didaten. Lehenik eta behin esan Euskararen inguruan sortzen den artean, neurri batean Euskaltzaindiarekin batera garatzen joan den gure gizarte modernoa. Hori horrela Euskaltzaindiaren eta Euskal artearen arteko loturaren oinarrizkoak diren esentziara joko dut. Eta bokalak aitzaki hartuta. Bokalak euskeraz 5 dira. Esku batean sartzen diren atzak beste. Amesteko, eraikitzeko, ikasi eta ikusteko, osatzeko eta ugaltzeko, hain beharrezkoak diren atzak eta bokalak. Gure gizartearen beharrei erantzunez sortu zen Euskaltzaindia. Sortzaile ameslari batzuei esker. Izan ere euskarak erabilia izateaz gain, garapen bat behar zuen, lanketa bat, eta batez ere prestigioa, eta behar zuen troinua Etxepare handiak duela ia 5 mende esan zuen bezala. Euskaltzaindia gainera euskararen lurralde osoa hartzen du. Eremu politikoetatik haratago dagoen erakundea baita. Muga gaindiko erakundea da. Gure mugetatik kanpo ere, gure hizkuntzak bezalako prestigio handiko erakundea edukitzearen oihartzuna goraipatzekoa da benetan. Hala nola Madrilen antolatutako euskarari goratzarra ekitaldia esate baterako. Euskaltzaindiaren helburu nagusietako batek bere garaian erabakiorra izan zen euskara batuaren erabakiak sekulako eragina izan du gugan. Uste duguna baino askoz ere handiagoa. Euskaltzaindiaren itzalak ereindako lanaren ondorioz, literatura goi mailara eraman alizateko bideak jarri ditu. Norki irudikatu zezakeen euskaraz idatzetako eleberriek hainbeste eta hainbeste irakurleren eskuetatik pasako zirenik. Halako izena lortuko zutenik. Gure artean da, esate baterako Juan Cruz Igerabide, zorionak, aurten izan baitzara haur eta gazte literaturako Espainiako sari nazionala. Eta ukaezina da bere meritua, baina baita ere Euskaltzaindiak ahotsa duela eta bertako idazleen alde egiten duela.
Euskaltzaindiaren bateratzaile lanik gabe nola eraiki euskal fikzioa. Nola eraiki euskararen eremu guztietara zabaldu den euskal irratia edo telebista. Edota hemendik kanpo sortutakoa azpititualekin nola ekarri. Zer esan euskaraz idatzitako antzerkia edo taularatutako ikuskizunek egindako bideaz. Nola idatzi zine gidoirik edo errodatu edo pantailara handira eraman, edo Oskarretarako bidean jarri, hizkuntza garatu eta normalizatu bati esker hori ere. Euskal musika, baladak, rock erradikala, sortzaile ugariren doinuak euskaraz entzun ditugu, ereindakoaren ondorioz, zalantzari gabe. Bertsolaritzaz, zer esanik ez. Eta hitzik gabe adierazten den arteak ere, euskararen inguruan eraikitako kultura guztiak bezala, badu euskaltzaindiaren babesa. Azken batean, esan gabe, gogoetatik pasatzen diren konzeptuen atzetik, sortzen baitira, dantzak, eskulturak, pinturak eta beste hainbat artelan. Guzti honen atzetik, esku bat egon da. Bere 5 atzekin eta bere 5 bokalekin. A, amestu, aukeratu, ahalegindu, albideratu, ateak zabaldu, azaldu, aurkeztu, aldarrikatu, aberastu. Ekarri, eraman eta zabaldu, erreferente izan, eskaini, eskuratu, esku zabaltasunez eman, erakutsi, eraman, eduki. Izan eta izango, ikertu, ikusi eta ikasi, iturri, irabazi, jardun, irakatsi, ibilbidea egin nazioartean. Oparoa izan, ondu, orokortu, orekatu, osatu, uztartu, urratu, ukitu, ugaldu, ukan, ulertu, ugaritu, eta ere hor da, iparraldekoak ahaztu gabe. Azkenik, eskaera batekin amaitu nahi dut orain esandako guzti hau. Jakin, dakidan arren euskaltzaindiaren asmoetan badagoela, emakume naizen aldetik, genero berdintasunaren aldeko apustuaren aldarrikapena egin dezala. Eta gure hizkuntzak, euskarak dituen genero berdintasunerako baliabideak indartu ditzala. Gaztelaniaren kalkoek kalte egiten diguten garai honetan. Hala nola, gureak diren jaun-andreak, neskamutilak, aita-amak, aitonamonak, seme-alabak, eta bar, eta bar, eta bar. Hizkuntza berdintasunak gizarte berdinago bat eramango duelakoan. Zorionak beti. Hala bedi. Sartu
Hitz jaio berriak negar egiten du babesgabe. Hazi egin behar du, ezi egin behar du eta zail du munduan ibiltzeko. Hitzek badute beren erabezaroa ere. Hantxe harrapatzen dute lehen mozkorraldia eta hasten dira balantzaka zer esan nahi duten oso ondo ez dakitela. Eta hitz asko alaxe geratzen dira nerabezaroa gainditu gabe, betiereko aurpegi pikortuarekin. Baina badira haurtzaroko negarra kantu bihurtzen duten hitzak, mozkorraldia dantza bihurtzen duten hitzak, fin, lerden, beren eginkizuna zehaztasunez eta eraginkortasunez beteta. Kantuz sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Kantuz igortzen ditut nik penak igezi. Kantuz izan dudano zerbait irabazi. Kantuz goztura ditut guziak iretsi. Kantuz eduta beraz hiltzea merezi. Kantuz eman izan dut zonbeiten berriak. Kantuz atseginekin erran ezegiak. Kantuz egin baititut usua fruntuak. Kantuz aitortzen ditut nere bekatuak. Kantuz egiten ditut nik penitentziak. Kantuz ehort nezate hiltzen naizenian. Kantuz ene lagunek harturik aidian. Kantuz hariko zaizkit lurrean sartzian. Kantu frango utziko dioten munduan. Kantuz arditen beti nita zoroitzian. Kantuz hariko zaizki lurrean sartzian. Kantu frango utziko dioten munduan. Kantuz arditen beti nita zoroitzian. Hitzak ez du mugarik. Munduko haizeek punta batetik bestera eraman dezakete. Ur hitz zaharra bezala. Ilargian ere omen dira hitzak. Hori argi geratzen da zenbaiten pentsamenduak irakurrita edo entzunta. Hitzak izarretan ere hortxe daude. Behar bada izarrek osatu zuten lehen alfabetoa. Hitz orok dakiegan egiten ahoz aho, sasi guztien gainetik, laino guztien azpitik, eta oro bat, laino guztien gainetik eta sasi guztien azpitik. Hitzak negar, hazi eta zaildu egin behar du munduan ibiltzeko, dio Juan Cruz Zigerabidek. Hitzak bide hori egiten du pertsonon ahotan eta belarrietan. Batzuk hizkuntza bakarrean, beste batzuk bitan, eta zenbaitzuk hizkuntza anitzetan. Hitzen ibilbide horretan, hitzen nahasmenaren antolakuntzan, berrikuntzan eta arautegi sendo baten sorkuntzan aritu da euskaltzaindia. Mende batez, euskararen mesedetan, euskara hizkuntza izan dugun eta dugun ororen mesedetan. Hizkuntza mintzatzeko, pentsatzeko, entzuteko, ikusteko, ukitzeko, usaintzeko eta sentitzeko.
Bide horren lekuko gara, oinordeko, eta bidean dira beste hainbat eta hainbat. Horietako haur eta gazte asko ditugu gure eskoletan, euskaraz negar egiten, irri egiten, komunikatzen, maitatzen, oihu egiten, isiltasunari berba egiten, euskaraz bizitzen. Hezkuntzaren izenean, hau da, eskola, ikastola, eta ikastetxeen izenean, hala hitz egin badezaket behintzat, hizkuntzaren irakaskuntza bermatu ahal izan da trinkotasunez, oinarri sendoak eskainiz. Egun, hizkuntza aniztasuna dugu gure ikastetxeetan eta hizkuntza desberdinak ukituz bizi gara. Nola jaso hizkuntza guztiak beren balioa estimatuz eta gure euskarari bere bidea bermatuz. Zorionez, aniztasun honetan hezkuntzaren enburrak sustrai sendoak ditu. Akademiak euskara normalizatzeko eman digu sustrai horietako bat. Elkarlana bete-betean eginda, euskaltzaindiak ematez eta hezkuntzak jasoz. Hori dela eta hezkuntzak babes eta indar handia jaso du. Garai bateko ikastolen sorreratik, gero publikoen zabalkundera eta egun kolegio gehienetara ere, zabaldu da euskararen irakaskuntza. Hortan ari gara, gure eskola orduetan euskaltzaindiak izendatutako arauak erakusten, gure hizkuntzaren maila gorena biztanleen ahotan eta idatzietan egon dadin. Bestela nola jakin, zakizkidake, zatekeen, balitzaizkiote, bezalako aditz kultoak erabiltzen. Guzti honekin eta hitzak txiki entzun daitezken arren, asmo eta ohore handiz. Euskaltzaindia, eskerrik asko. Lan handi eta sendo horri esker gure eskoletan ikus, ukitu, sentitu eta usaindu baitaiteke etorkizuneko haur eta gazteen hizkuntza jario oparoa. Bihotzez, zuek jasotakotik jarraituko dugu euskarari bere leku ematen eta hizkuntza anitzen uztarriak eraikitzen. Ohore handiz eta maitasun beroz, zorionak eta mila esker. Hitzak berez oso berekoiak dira eta anarkismorako joera izugarria dute. Hitz bakoitzak beretzat nahi du mundu osoa. Hitzaren irrika bizia da hitz batez mundua eta existentzia osoa adieraztea. Beraz ez da oso ondo konpontzen beste hitzekin, askotan itxura egiten badu ere. Izen bati nazka ematen dio adjektibo albokoak, zertarako ñabardurak, berak bere baitan dituta ñabardura oro. Bestalde, hitzen arteko kategoria desberdintasunak klase borroka gogorra eragiten du. Hitzen odolbero hori zentzatzera dator gramatika, hasieran ezkutuka, lotsagabe gero, batzuetan diktadura ezartzeraino. Eta orduan hitzak matxinatu egiten dira. Eta horrela dabiltza hizkuntzak munduan eta gurea geurean. Hitza itsutzen denean hizkuntza suntzitzeko ere gai da. Horregatik asmatzen dituzte hiztunek zainketa bereziko gelak, bizkortzaindiak, suspertzaindiak, orekatzaindiak, egontzaindia lasaigarriak, mugitzaindia pizgarriak. Helburua, inondik ere, orkestatzaindia eder eta goi mailako bat osatzea da, hizkuntzak musika ederra sordezan. Partitura-gileak behar dira, idaztzainak, behar dira batez ere musikariak, hiztuntzainak, behar dira arlo bakoitzeko zuzendariak, sokazainak. Musikaren idiak aurrean eta orga atzean joan daitezen eta ez alderantziz. Gero zuzendari nagusiek konpasa bateratzen dute, doinuak orekatu, batu, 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 atxe eta guzti.
beren batutapean. Agur eta ore bada, Bernat Etxeparetik hasi eta belaunaldiz belaunaldi gure hizkuntza plazaratuz eta munduratuz euskaltzaindu dutenei. Ondare inmateriala utzi digute, materia gris ugari erabilita. Hor darrai hizkuntzaren doinuak isilezin, isilezin, isilezin. Markel Olano, diputatu nagusia, Andres Urrutia, Euskaltzainburua, agintariok, Jano Andreok, arratsaldeon. Ondarearen urtea izendatu du Europak 2018 hau. Ondarearen biziraupena eta difusioa areagotzeko urtea eta ondareak duen ahalmen eraldatzailea aldarrikatzeko urtea. Horrexegatik, Gipuzkoako Foru Aldundiak ondare saria berreskuratzeko proposamena egin du, besteak beste, urte berezia ere badelako gure ondare inmaterialik preziatuenari, euskarari, omen egiteko eta azken mendean babesle eta bultzatzaile izan duen akademiaren garrantzi historikoa azpimarratzeko. Koldo Mitxelenaren esaldi errekurrente bat hauxe zen, euskararen misterioa edo enigma ez da bere sorrera, bere iraupena baizik. Euskara ondarea da, baina bizirik dirauen ondarea, eguneroko bilakaeran gero eta biziago azaltzen zaiguna. Ez da fosil bat, ez da objektu higiezin bat, zaintza behar duen izaki bizi bat baizik. Gure egunetara bizirik iritsi bada, euskara kostata, baina hiritartzea eta kultur hizkuntza izatera ekartzea lortu dugulako da. Gaur komunikazio tresna eraginkor eta indartsu bat dugu euskara, ez beste ororen gainekoa, bai ordea parekoa. Ondarerik gureena eta esklusiboena izango dugu ziuraski. Bilakaera horretan ezinbestekoa izan dugu Euskaltzaindia. Gipuzkoako lurretan jaio eta bataiatua. Euskaltzaindia da gure historiako plataforma nagusia, kultura eta kezka intelektualdun pertsonez osatua, euskararen zaintza egoki baterako.
Bere sorrera gizarte diferentzia eta jarrera ideologiko guztien gainetik eta guztiak bere baitan hartuz gertatu zen. Eredutzat hartzekoa da euskaltzaindiak betidanik izan duen kezka eta praktika hizkuntzak bere eginkizunak egoki betetzeko ezinbesteko duen oinarrizko batasuna. Gerrateak, isilaldi behartuak, diferentzia ideologiko eta politikoak, erlijiosoak, gainditzen jakin izan du bere historian euskararen kohesioa lortu eta euskaldunon komunikazio egoki bat eraiki asmoz. Une historiko asko badira ere, behin betirako bat aipatu behar da. 1978ko bilera, zeinetan euskara batua abian jartzeko erabaki tinko bezain arazotsua hartu zen. Erabaki hark eta bere garapen goraberatsuari eskertu behar diogu egungo euskararen neurria. Kultur eta gizarte mundu oso bat daukagu gaur, literatura goren bat, goien gradukoa esango luke Etxeparek, duela ez asko, amestu ere egin ezin genitzakeen komunikabide sare bat, irakaskuntza mundu oparo bat, eta abar luze bat. Laburtuz, gaurko munduan euskarak zer esana du eta euskara edozein iturritatik edatzeko gai da, ez du beste hizkuntzek ez duten zailtasun berezirkorik. Euskara modernitatean eta garaikidetasunean instalatuta daukagu honen abantaila eta arazoekin noski. Ahalegin berezia beharko dugu eta txikiagoak garenez, intensoagoa ere bai, egoera berriei duintasunez aurre egiteko. Bizirik baino osotasunez jarraitzeko ondare bizi garen honetan. Honengatik, guztiarengatik, Gipuzkoako Kultur Departamentuak izendatutako epaimahaiaren erabakia aintzat hartuta eta ondare inmateriala, ondare kulturalaren euskal legean barneratuko dugun honetan, Foru Aldundiak Euskaltzaindiari eskaintzen dio ondare saria. Orain arte egindako lana bihotzez eskertuz eta gure hizkuntzaren babes eta hedapenean lanean jarraitu dezan eskatuz. Eskerrik asko Euskaltzaindia. Eta orain mesedez Markel Onano eta Andres Urrutia. Errepasotxu bat egin dezagun. Gaur ikusten dudanez gainera gure mendeurrenaren kuadernotxoak ez dituzu ekarri apunteak hartzeko, beraz, gauza batzuk esan ditzaket. Gipuzkoako Foru Aldun Nagusia, kultura, turismo eta abarren alduna, foru alduna. Foruak importanteak baitira gurean eta euskaltzaindiarentzat ere bai. Gainerako agintariak, euskaltzainak eta ondo begiratu eta ondo hartu, ez dut esan ez ohorezkorik, ez osorik, ez urgazlerik guztiok, bai gara euskaltzainok eta guztiok lan egiten baitugu euskararen alde eta euskararen mesederako, euskaltzaindiaren barruan eta euskaltzaindiatik kanpo ere bai. Euskaltzaindian espaita akabatzen eta amaitzen euskararen mundua. Nola ez, gurekin dauden eta gurekin ibilbide luze honetan partaide izan diren, bide malkar horretan euskal kulturarentzako, bide malkar horretan bestelako erakunden ordezkariak, hemen ikusi ditut Eusko Ikaskuntzaren ordezkariak, hemen ikusi ditut Euskal Herriaren Adizkideen elkartearen ordezkariak, Arantzadi elkartekoak eta beste batzuk, lehen esan dudan bezalaxe gurekin batera, ari eta ari direnak euskara eta euskal kultura
aurrera eramaten. Sinistu esaidazue gaur niretzat egun oso gogoangarria da, bestea beste euskarari egiten diogulako omenaldia. Euskara da gure omenaren gaia, euskara da gure hizkuntza. Gogoangarria da gure ahomietan dagoen hizkuntza hori laudoriotan, ohoretan jartzea. Ohoretan laudoriotan jarri behar dugu egunerokotasuna garrantzitsua baita, eta nik hala aldarrikatu baitut beti, baina noizean behin, halako pausoaldi bat egin, eta gogoraraztea gurea dela, eta guretzat partaide izatea, hiztun izatea, hori ere, ohore eta laudatzeko modukoa dela. Entzun ditugu hemen hitz ederrak, entzun ditugu hemen lekukotza ederrak. Gauza bat esan behar dizuet, Bora, mila esker. Aizpea, nola ez eskerrik asko euskaltzaindiaren hiztegia laburtu egin duzula 2 minututan. Aditzik agortu egin duzulako. Eta itziber saiatuko gara gauzak gero eta errezago egiten. Hori baita gure konpromisoa, saria bakarrik ez. Espada konpromisoa garrantzitsua baita, azken batean, jenteak ikus dezan eta batez bere gure ikasleak esan dezatela eta ikus dezatela bi gauza, batetik hizkuntzaren batasunak bat egiten gaituela, eta bigarrena, guztiz garrantzitsua, euskaltzaindia sortu zela, besteak beste eurei buruko minak emateko. Atxean un jarri eta atxean un jendu. Esango nuke beraz, eskerrak laudorio egiten diozulako eta egiten diogulako guztion artean euskarari. Eskerrak, euskaltzaindiarekin akordatu egin zaretelako, gogoratu egin zaretelako, 100 urte pasata gero. Bueno, hori ez da egi osoa, zegu aspalditik etxe honekin harreman sendoak eta nik esango nuke ez nolanaikoak ditugulako. Besteak beste gainera, hemengo estenatokia aldatu duzuenez, esatera ni joana aldatu behar izan dut. Esatera ni joan. Hor aldameneko gela hortan sortu zen, maila juridikoan, ez dakiz zer lehenengoz bilkuratu ez, baina ez da aldameneko gelan, beko gelan baino. Hor batu ginen. Hor batu ziren. Eta batu ziren denengoz, Oñatiko biltzarretik zetozen haiek, alde batetik, eta alde bat eusko ikaskuntza eta euskaltzaindia sortu zena, eusko ikaskuntza bide zela horretarako, sortu ginen eta lanean jarri ginen. Gero, historiak, eman zigun, halako aukera, lan horien bitartez, Euskal Herri osoa ikusarazteko, euskararen bidez, lurraldetasuna beti garrantzitsua eta oinarrizkoa izan baita gure barne ibilbidean, euskararen presentzia erakundetzeko, guztiok ikus dezagun erakunde bat badugula guztiona dena ez bakarrik euskaltzainena, eta guztion aldetik eta guztiontzako zerbitzu eman behar duena, eta horren bitartez euskara bera aitzinatzea aurrera eramatea. Egun, sari hau ematen duzuela, argi dago eta oso atsegina handiz hartzen dugula, eta gogoratzen dugula 100 urte, hor, beko gela hortan bildu ginela lehen da bizikoz, eta 50 urte Arantzatzuro joan zen, lehenengo zer hori euskaltzainen, lehenago ere izan zen talde hori, baina gero joan zirenak gizarteak eskatzen zuenari muzin egin gabe aurrera eramatea. Hortik etorri izan. Gerora, garai hartan esan han argi ikusten, baina gerora ikusi dena herriarentzat, Euskal Herriarentzat erabaki, nik esango nuke, zuzena eta eragingarria izan dena. Juan Cruzek, bere zer hori, testu poema horretan, esan digu hitzak in vitro sortzen direla, batzuk bintzet. Nik esango nioke in vitro bai, baina in vivo ere bai. Biak behar bai ditugu hizkuntza baten barnean. Behar dugu bizitasuna gure ganatu. Eta behar dugu nola ez bizitasun horren bitartez ditugun premia berriei erantzun bat eman eta horretarako seguru asko in vitro teknikak ere erabili beharko ditugu. Baina euskaltzaindiak
ez du asmatu, ez du asmatzen, ez du asmatuko euskara. Euskara herriak egiten du. Euskaltzaindiak egiten duena da, herriak esandako horretatik, herriak sortutako horretatik berea hartu, dinbete esaten dudan bezala sailkatu, ez dakite aipatu duzun, sailkatu, aditza, eta gero bigarrena herriari eskaini. Herriak izan dezan, berak sortu duena, erabilgarri eta bultzatzeko modukoa. Hori da azken baten estandarizatzea. Hori da azken baten herritik bertatik datorkigun multzo hori hizkuntza, kultura hizkuntza bihurtzea eta kulturaren bidez hizkuntza bera gure euskara duintzea, doitzea, egokitzea eta aurrera eramatea. 100 urte eta zinez diotzuet, 100 urte zertarako. Atzera begira egoteko? Iraganari ez. 100 urte aurrera begira jokatzeko. 100 urte zerbitzu emateko. 100 urte konpromisua, gizartearekin betidanik izan dugun konpromisoari eusteko. Eta gaur konpromiso hori aurrera eramateko bide berriak ditugu, teknologia berriak, sare sozialak, horiek ere baliatu inbar ditugu. Baina gauza, nik esango nuke guztion gainetik, 100 urte jakiteko, demostratzeko eta erakusteko, guztio baikara euskaltzaindia, posible dela, orain dela 100 urte asmatu zuten ura, ekin eta jarrai, gaur ere posible dela, beharrezkoa dela, eta gure eskuetan, gure gogoetan dagoela. Izteko, ekin eta jarrai, eta nik esango nuke, Oteizak idatzi zuen bezalaxe, bere apostolo koitxatuak han zirela bide bazterrean, nik neu bentzet programa hori daukat, ekin eta jarrai, androkanto izigo. Mila esker. Arratsaldeon guztioi, nik ere eskerrak emana dizkizuet, herri agintari eta normanako guztiei gaur hemen gurekin izateagatik. Eta bigarrenez, zorionik beroenak euskaltzaindiari jaso berri duen ezoizko aitortzagatik. Ezoizko diot, foro erakunde honek 3 aldiz bakarrik eman duelako ondare sari hau. Euskaltzaindia etxe honi biziki lotuta dagoen erakundea dugu. 1984ko urrezko domina jaso zuen euskaltzaindiak eta gainera, euskaltzainburuak esaten zuen bezala, pareta hauen artean jaio zen duela iaia mende bat. 1989ko irailaren 21ean, etxe honetan egin zen Euskal Akademiaren batzar eratzailea, eta 15 egunen buruan, urriaren 7an, egin zuen euskaltzaindiak bere lehen bilkura akademikoa, berriro ere hemen jauregi honetan bertan. Arro gaude, Gipuzkoar guztiok, gure foru erakundeek Euskal Akademiarekin betidanik izan duten loturaz. Euskararekiko maitasuna, gure hizkuntzaren inguruko jakintza edatu eta normalizatzeko ahaleginak eta noski erabilera sustatu eta bultzatzea izan dira euskaltzaindiaren egiteko nagusiak bide honetan. Izakeraketz eta gizarteraketz euskera aiolaz landu eta jagoten zain egotea. Euskaltzaindiaren lehenengo arautegian hitzez hitz agertzen duen moduan esanik, ikusmolde kultural zabal batekin daude loturik akademiaren egitekoak, ideologiaren eta politikaren ikuspegiez gaindi daudenak. Gertu, esaten nuen bezala, gertu du jada bere mendeurrena euskaltzaindiak eta nabarmena denbora honetan utzi duen oinatza. Bidea ez da beti erraza izan. Gerra eta diktadura frankistak historiaren aro ilunenera
eraman zuen euskal kultura eta oro har baita Euskal Herria ere. Eten beldurgarri bat izan zen, euskal gizartea osoarentzat bezala, euskaltzen direntzat ere. Baina herri honek jakin izan zuen oztopo hura gainditzen, lurretik altxa eta indarberrituta berriro ere lanari ekiten. Euskaltzaindia eta beste hainbat eragileren lanari esker, euskal kulturak eta euskarak berak biziraun zuten. Eta are gehiago, azken hamarkada hauetan, normalizaziorako pauso erraldoiak eman dira. Lan horri esker, euskarak etorkizuna duela baieztatzen dugu. Euskara, herri honek bere etorkizunean erabiltzen jarraituko duen hizkuntza izango dela. Baina etorkizun hori eraikitzeko daukagu. Izan ere, gaur egun, euskara bidegurutze batean dago. Ezagutza maila hobetu delako, bistan da, baina erabileran ahuldadeak hautematen direlako. Honek gogorazten diguna da, dena ez dagoela eginda, eta tentuz jarraitu behar dugula lanean. Eragiten eta bide berritzaileak sustatzen orain arte egindako lanari gehituko zaizkionak. Handikeriari gabe, baina ondorengo belaunaldien esku ziurtatzeko behar adinako tokia eman behar diogu euskarari. Eta bide hori egiterako orduan, orain arte bezala, euskaltzaindiak erreferentziazko papera izan behar du. Ondarea, iraganearekin lotzen den kontzeptua da. Herri batek, arbasoen gandik, jasotzen dituen ondasunen multzoa. Gaurko aitortza beraz, ibilbide bati eginiko aitortza da. Euskaltzaindia, Gipuzkoa eta Euskal Herriaren ondarea da. Eta aldi berean, herri honek eta herri honen etorkizuneko funtsezko eragilea. Egindakoa itzela izan delako, baina egiteko duguna aurretik daukagun erronka ere sekulakoa delako. Euskararen geroa daukagu idazteko. Eta duela 89 urte bezala, erronka honetan ere bidelagun izango du euskaltzaindiak Gipuzkoako Foru Aldundia. Beraz, zorionak euskaltzaindia eta segi lanean. Eskerrik asko. Oroitzen zaitudanean, ama, sukaldean egoten zara. Maila bostentzat atondu, alkian eseri eta leihotik kristala lausotzen duen lurrina ezabatu gabe neguari begira. Eta ni badakit, zure begien ondoan nagoela. Shoo, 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 shoo,